Gaur Europako hauteskundetarako kanpainaren lehen egunean, EH Bildu Iruñetik abiatzen da Euskal Nazioaren hiriburutik eta foruen monumentu simboliko honetatik egiten dugu hauteskunde kanpaina honetan funtsezkotzat jotzen dugun eta azken urteotan Europako Parlamentuan defendatu dugun kontzeptu bat azpimarratzeko. Euskal Herria 7 lurraldez osatutako nazioa dela eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea du. Europako testu inguruan herritarren oinarrizko eskubideak arriskuan daude ultraeskuinaren azkundeagatik eta haren diskurtso baztertzaileengatik. Giro belizistak ere baldintzatuta egiten dugu kanpaina hau eta testu inguru horretan Euskal Herria Bilduk uste du beharrezkoa dela Europaren balio sortzaile nagusien ideiari berriro heltzea, hau da, demokraziari eta bakeari. Balio demokratikoetan sakontzea eta eskubideak ezabaltzea da ultraeskuina geldiarazteko bermerik onena. Eta balio demokratikoetan sakontzeko, ezinbestean errespetatu behar dira Europako estaturik gabeko nazioen eskubideak. Euskal nazioarena kasu. Baina aldi berean Euskal Herria Bilduk Europan ere Euskal Herri osoko herritarren subiranotasuna defendatzen jarraituko du. Gero eta gehiago dira Europan Euskal Herritarrei eragiten dieten erabakiak. Eta Euskal Herria Bilduk beti defenditu du Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako erakundeek eta beraz herri honetako herritarrek Europako erabakigunetan egon beharra dutela. Beraz, Euskal gizartea Europako erabakiguneetan ordezkatuta egotea landu eta bultzatuko dugu herri honetako jendartearen eskubideak eta interesak babesteko eta inork gure izenean gune egunerokoan eragiten diguten gurekin kontatu gabe erabakiak har ez ditzan. Bakearen eta demokraziaren Europako jatorrizko balioak arriskuan dauden une batean gaude, nabarmen gainera, eta gogoratu beharra dago demokrazian bakearen balioan sakondu behar dela, baina era berean inoiz baino beharrezkoagoa dela Europako nazioen eskubideak eta subiranotasuna defendatzea. Hala nola, Euskal Herriarena. Balio demokratiko eta bakezaleen gainean soilik lortuko dugu Europarren eta Euskal Herritarren ongizatea eta bizi baldintzak zaintzea. Diskurtso belizistari dagokionez, argi eta garbi adierazi eta salatu nahi genuke, hauteskunde kanpaina hasten ari den momentu honetan, seguraski momentu honetan ere bai, gure herrian zehazki bardeetan maniobra militarrak egiten ari direla, NATO-rentzat entrenamendu lekua delako. Gure herriak, Espainiako estatua NATO-n sartzearen aurka bozkatu zuen erreferendunean, eta hauteskunde hauetan ziur gaude Euskal Herriko herritarrek ezberdin bozkatuko dutela Espainiako eta Frantziako estatukoekin alderatuta.